Zenek esan guztun, perfume probatzen hasi, eta batek pratikamente moskortu ingo nindula. Ez sinisteko. Zein da? Pride After Universe. Latafana. Latafan gaman, Pride asko aipatzea, produktu hona euskela, eta destakabonetako izango hau. Kaja eleantikin, bueno, dauke kajie, kartoi plastifikau batekin, dotorio hauek ikusi ditut. Osea, lan gutxillokin dotorio egitu badago. Hau, da gero gontzile plastikozkue, kiston kaji. Eta barruen, akoltxaute ondo jasota, eta erloju bezala garantiri buruki. Oso ondogo. Eta haure, earki dago, polizaite beharki. Baina, azkenin probain, berda? Eta zer dauke honek? Hola, moskortzeko. Lehenena proban unin, kusiko dugu, nola polizatzen. Niretzako kaba estiloko maitz dauke. Ja, naztuzuko ditu. Baina bitu, gabonetako nahiko gokile. Eta kaba nuzaile ez da txarra. Gauzek ejokin, klaro. Baina horioko gorera ez zin. Gertatzena, jantzietenin, ja, neurie burui gehiago eta jotenin, ikusiet ezin dutela. Ez zatela ondoa sentatzen. Izan gripe bolari dago, Ni gripe ez dituki, baina ez da rille ikutut eta uki. Baina nire zentzazio da, nik burun pixe satura iteitela. Okerra hauekin topoten hau, beste behin. Baina, arezan, bota eta gero kotxea sarture bai. Hori zetin damen. Baina, jakin dezazun, honek, ez dakit, muske dauken toke metaliko bat, odana alakue, kasu batzutan, segun ze perfumeta edo sensible zeanin, igual saturanti zenlik. Baina ez zateizuet, jende asko rekomendatzen perfume bada. Zatezu, zuri inoiz pasazatzu? Atrebitzezea, guk dendan saltzen dakeu, eta usaitzeko ere bai.